Singoia, azteko kardelok nada baztengatik zineko gehiago jakina zidut, torla. Lehenzik kontu bezala, irabiaren egika usten dira batak, hartzea izan ditzak, zerbait gehitzeko edo dima kasua. Irabiaren engel honetu lotuak eta hartzat maten da. Garen puntua presata, ogasuneko batzordean hitz egin gendu. 2008ko Eurantantza fiskalak onartzea dagokigu, ondoren jarri izatea eta orduan epesineko justu genbiltza. Ukarriaren batean ingarrian sartzeko aldez horretik kurso dura guztiak maituta bergulako. Eta orduan malaketatxo batzuk daude, ogasunian hitz egin gendu, ogasun batzuk dian, piskatu barroen aurkeztuzak, horrekin nola jongo dian, Eurantantza fiskala, 2008koak eta orduan izango ditzake, boskatzea ogasun batzuk dian, Nola batian, guztuzun nola bat izan gendu, eta aurkeztu eta boskatzea eta onartzea izan ditzak helburua. Bai, pixkat, zertan banan zutu repasako eta egon dian aldaketak aipako itxutez, oinatez etorri dian bezala egon dian aldaketak. Horren azatia, eguneraketa erokorra izango ala, kapeian egondan aldaketa, alegia 0,7 hilo dala agostutik agostura, 18ko agostutik 19ko agostura, eta irizpiria hori zioku udaletxean, gabun 0,7 gokola orokorki. Gero, ur kontzortzioak, ura beak bere presioa jartzen du, eta ur kontzortzioak altako ura eguneko 2,55 igo du, orduan geuke berdina aplikatuko dugu. Gero, ondasun higiezinetan foru aldundiak balioa eguneko batean eguneratu ditu, hori baita bakungoa. Gero, ibilgailutan, inditun aldaketak izan da, eguneko balia historikoentzako lehene alazio, baina guain, 50 urte baino gehiago edo errege dekretua betetzen duenak, 1207/1995ko errege dekretua zehatzena, historikoa deitzeia hori, ibilgailu horretu ikola eguneko obaria. Eta gero, ezartu ditu beste bat ibilgailu elektrikoantzako hibridua dana, eukiko eguneko 50 obaria, eta elektrikoa dana eguneko 75. Gero, eraikuntzetako zergan, obaria eguneko 85 instalazio eta obretan eguzki energiak iteko oinarte batzezen berdin, etzan obarikan eukitzen, eta enkamio hori balimada plakak edo bero antzako sistemak ezartzeko obratan, horiek eguneko 85-akiko. Obari hau aplikatuko da, ezinbestekoa izango da, bere beroa sortzeko instalazio, administrazio eskudunak homologatutako kolektiboekin hornituta egotea. Kolektore. Gero plusbalian, eguneko 75-ko balia izango dula, esku aldaketetan jabetzaren erabilpen mugatu duten eskubide errealen esku aldaketak edo gauzatzeak. Oin beti, oiko etxe bizitzan danean. Alegia, heriotza baten ondoren esku aldaketa dagoenean, izango litzake bere aiden adoptuen eskonkiden edo maiatzaren 7ko 2/2003 legea jasotako izatezko bikote lagunen aurreko aiden edo adoptatzaileen alde egiten badira heriotza dela eta esku aldaketa horiek. Gero zaborrean, tailerretan lehen zeon katalogazio 0 langiletik 10 langilea. Eta iruditzako salto handi xamarra zala, eta orduan erabaki da hori zatitzea baita, orduan tasa bat 0,3 langile dakena, eta gehurren aia 10 langilea da. 0,3 langile bat pasakoia da tabernak eta daken tarifa berdinetan. Eta 3 10 pasakoia lehenko berdin jarraituko dela den 0,10 ezkianak.
Eta gero lokalutzak, herrian dagoen lokalutzetan, beti onda demanda bat, utza dakat eta kentzia, orduan planteatzen da eguneko 50ko murrizketa izatia lokalutza dakenak, ez dakena inungo aktibidadekin. Hori zaborra tasa. Gero, polikiroldegipuak jarri berritan, abonuak eta geldiko dira, urteko abonua izangoa 150 eurokoa, urteko abonu murriztua, alegia ikasleak, langabetuak eta pentsiodunak, 100 euro. Familiek urteko abonua izango litzake 320, eta 6 hilabeteko abonua 90. Eta gero, bazkidetza berriak ititunak, 25 euroko koste horiko. Hori da, pixkat, ikarezka, kentzeko jendiak abona hori kendu abonua berriz jarri, pixkat zalantzarik dugu, berdin egiten nahi dut bakoitzak, 25 euro bat. Eta gero eguneroko sarrera 5 euro izangoa. Bueno, tenako zea horiek izango dira. Biskat ez dira, aldaketa dira, nagusuki, bi gailuei dagokionean, kanpoko egiten da, eta gero badizue 2020tik aurrera, hor legebiltzarrak onartu zuen, efizientzia energetikoen buruko lege berria, gehiengoz, eta beste garbi ikusten da aurrerantzean, 2020tik aurrera administrazio publikoak adibidez erositako ibilgailu dela gutxienez elektrikoak edo GPL bidez horrenbetokoak izan beharko duen. Egila da, aldaketa batzuk datoz, aldaketa klimatikoak eta saiesteko helburu egin, eta ikusten genuen mazala erailikoak zestuen dira, lehen etzion, hogaririkan, Batu gidean nagusiki, eta gero bestia, pixkat ikusbariakin igual, aldaketa ikusten genuen bazio hori beste egoera injusto bat ez, pixkat, azalten igual orokorro amateko, eta egoera zen, bezala jarrita, kasu batzuk erratentzialako, aitona monak elkarrekin bizi, etxian, adinean sartu, gehien familia guztia etxe horretan aurrea atea eta bapatia, senarra kasutan, edo emaztea hil, eta besteretze prozesu bat, etxearen titularia ere aldatzea, suertatuko balitzegoera horretan, balia esartzen zitzaion, betzeukan inolako zentzurik, bere bizio guztia, eta familia guztia aurrea ateatako etxe bizitza horretan, senarra edo emazteak, edo kasuntan hiltzeatikan, bikotiak ez tegezen bat hilo lehen duan izatea horretik indabizko bat aldaketa hori ez. Justu hau izateatikan, egile esan, kasu batzuk dirako bate justuak izan ez dienak, ez pasabian urtetan. Arrazuen nagusileak aldaketa hori egiteko, aldaketa bizka hori egiteko, arrazuen nagusileak hori izan dira. Iguarren puntua, tramite puntua da. Euskara ikasteko laguntzaren arrudi bat dago. Udalak esleite emate egiten du, eta Euskal Nuntzio prozesurako ardura esleitzen da, eta gero hori arautu egiten ez. Eta horten aldaketa bat egin beste hori, ez izan, eta aldaketa egiten dian momentuan, aldaketa sustantziak esan dezakeo, aldaketa egiten dian momentuan hori jenda horrean jartzera behartuta daude. Orduan beste gabe da, jenda horrean jartzeko plenotik pasarea da, eta hirugarren puntua esango tramitea, eta horien batzorretik pasa da, eta hirugarren puntua tramite izan ditzakeo, eta esate puntik gehiago, beste gabe, tramitea da, pasen egun duke. Laugarren puntua antzeku da, Gipuzkoako garraioko lurralde agintaritzak, mugi sistema,
Orduan, sistema hori indarrean jarri zanetik, mugi sistemak obari ezberdinak dauzka. Obari horiek aplikatzen dira personen batetik egoera ekonomikoa, adinak, kontuan hartuta, obari batzuk aplikatzen dira, eta orduan, kasu honetan, lurralde agintaritzak, hau da, aldundiak, datu hori behar ditu benetan, Gipuzkoaren egoerak, mugi txartela eskatzen duenaren egoera ekonomikoak, eta gainontzekoak, adineko eta dira jatzeko datu batzuk behar ditu. Orduan, hitzarmen bat behar da, datu horiek ez daude beste gabe udalak ez baldin ditu baimentzen aldundiak datu horiek ez dauzka eskuragarri, orduan da hitzarmen bat, aldundiak mugi sistema aplikatu ahal izateko, eta bai horiek aplikatu ahal izateko udalaren hitzarmen bat, orduan, hau ere, azkenean da, bi instituzioen bai aldundiak, asuntan, udalde agintaritzak azkenean aldundiaren esku dago, baita ere udalak hartzen dute, agintaritzak otan, eta azkenean gaitzak nagoa behar dagoetarako, eta hori da azkenean tramite bat bi erakundeen artekoa. Orduan, bi pasata dago, eta notik zegoerekoa. Eta busgarren alde antzeko da, ez egit, tramite okubanikoa, baina, zestua, eta egia hau, egitan oso gutxin da, oso jakin nula, ez dira, urte asko pasa, Pauetako parkia, hiru herrietan dago, Aia, Zarrotz eta Zestoa. Eta arrazoi ezberdinengatik, ez da egit, horreko legaldian nintzat, Zestoa bestu Pauetan parkia naturaleko partzuekoan ordezkaritza egin izan, eta gero egia da, guk aurro aktak eta begiratu, eta izendapen hori ez da eman izan, eta pasatzen zaigu, eta etorri zaigu, bai aldunditikan, eskai hori, ez du, eragea, hasi gara eta batzuk pasadea, eta ez da kasu ordezkaritzarik izendatuta. Eta, orduan beste gabe, eta egia, aurreko herrietan geratu dut, eta etzan ordezkaritzarik izendatu, eta gu dakigu da bintzat, aurreko legaldian ere, aldunditik ez zitzaion eskatu Zestoako udalari ordezkaritzarik izendatzeko. Puntua egia da, parke naturaleko kidenean, gure lurraldiaren zati bat, parke naturala gure lurraldiaren zati bat jendabla du, eta izendapena, beste kasutan alkatia da ordezkari, eta kasutan ari da izendapena ja, egitea, eta miduk izango ditzake, Zestoako udalaren ordezkari, Pauetako parke naturaleko partzueroan. Da baita hori primerotik pasatzen. Zigarren puntua pasata, batez ere da, Kataluniako protestaren baitan jarriko auzitegi gorenak ebatzeko sententziaren inguruan adierazpen instituzional bat egitea hitzake inguruan. Orduan, egin duguna izan da, batzar nagusitan EAJ, EH Bildu eta Podemosen artean adostu zen adierazpen instituzional bat. Orduan, egin duguna izan da, adierazpen instituzional hori Zestoara egokitu, eta beste bat izango ditzake adierazpen instituzional hau onartzea orduan azkenean edukia adostu da, batzar nagusitan, eta adierazpena Zestoara egokitu dugu. Egin izuen, gertatzen da, beste irakurriko dugu. Gertatu zaigu, lehenko elkarteratzen egiten bat egin du, ez dago niongo arazoi, noski bat gaudela Indian injustizi epai horiekin, baina tondua, doazten ditu gara, tondua, egokitza horretan, ezen dut niongo arazoi batzak nauzien onartu dena guk baizko zateko, baina egin bat, gauza pixo bat. Adibidez, esaten danean, urriaren bateko egitzan harik eta demokratiko hori eta zilezkitzen, horreko osak ez daude jasota espreski batzen nazitako. Idazileak. Atzekoa da, baina tondua gogorragoa da, akutsakean jarretan. Ez dago niongo arazoi aitortzeko egin diren justiziak, epaia justua dela, eta goza, baina
pixkat sortu digun sentsazio hori izan. Makiletze horretan, alegia, egoki da, eta hortik aparte, elkarteratzen gintzaren hemen, aurretikan, pertsona bat duekin armanta jarri zen, eta lehenua adostu zen, hobentza soberantzia egiteko aukera egin duen, ontzat joan duen, eta jengo problema egitzen kasu honetan, idazia binda da, eta onartzen zuen, prozesu onartzen. Nira egitela, ez zaigu ginen. Ez gukin genuen idatzi hori bidali, eta kasu horretan nengo badiz, adierazpen instituzionala bezala elkarrekin ateratzea adostu bat dena, kasu egiten da esaten da. Igortik zutazio egitzen egin genezake, guk aldaketa batzuk plantatu nahi ditugulako. Guri nintzitekien. Gure demokrata horiek. Eta... Demokrata horiek. Gu jaso du idatzioa eta komatzen da boskatzea. Arrazo egiten nahi naiz, zergatik eman digun horako sentsazio. Eta gero ustan, beste ekitaldi hura, hor esan dezagun deialde instituzionala, eta hor, EH Bilduko udaltoldetik aparteko personal edo. Nahi berez, nintzen ekitaldiaren, nangartango ordezkariak egon, beste, berez ugaretzan deialde instituzional bat, hau adierazpen instituzionala da, bereizteagatik, naiz arrazoia berdina izan, motivazio berdina izan, adierazpen instituzionala, eta hemen ja implikatuta daude udaltaldiak, egindako dutuen udaltaldiak ez ura gehiago izan, orokorra hua, plano politikoan orokorra ekimen bat, eta guen kasu guntan, horregatik bizitzei zuen, arazo bat edo. Nik beste gabe irako ninguet, beste Susania beste puntua. Zestoako udalak ziurtatzen du demokraziaren adierazpen baketsua, individuala zein kolektiboa gauzatzea eta herriari hitza ematea ez dela delitua. Hori horrela, horiaren bateko erreferenduma tresna demokratiko eta zilegizkoa izan zela eta Kataluniak eta Euskal Herriak berezkoa dutela etorkizuna erabakitzeko eskubidea. Bi, zestoako udalak argi eta garbi adierazten du, ezin direla justifikatu Espainiako Auzitegi Gorenak eta Estatu botereek Kataluniako agintari eta gizarte eragilei bizkarreratutako auzia eta ezarritako zigorrak. Hiru, zestoako udalak nabarmentzen du Kataluniako prozesaren aurkako auziak eta epaiak zuzenbide estatuaren itxura gabaitzea dakartela eta ezbaian jartzen dutela Espainiako demokraziaren homologazioa nazioartean. Lau, zestoako udalak azpimarratzen du Euskal Herritarrei zuzenean eragiten digula Estatu Espainiarraren erantzun bortitzak. Izan ere, herrien borondatea, era demokratiko eta baketsuz erabakitzea mosten du. Eta arazo politikoari, tribunalen bitartez, 155. artikuluaren ezarpenez edo erabakitze eskubidearen alde egiten dutenei edonolako neurri bidegabeak ezarriz erantzuten dio. Irtenbide elkarrezketatu eta negoziatua bilatu ordez eta herriari galdetu beharrean. Bost, zestoako udalak estatuko boterei eskatzen die, espetxean dauden preso politikoak berehala aske utz ditzala eta era berean erbesteratu politikoen aurkako auzibideak bertan bera utz ditzala. Eta sei, zestoako udalak elkartasuna adierazten die, Kataluniako preso eta erbesteratu politikoei, naiz haien etxekoei, hala nola Kataluniako herriari eta erakundei. Eta zestoako herritarrei egiten die, bat egin dezaten, herriari hitza ematearen aldeko ekimean baketsuekin, demokraziaren eta askatasunaren alde. Zestoan, 2019ko horiek horretala bat. Orduan boskatu ingo dugu. Egiten oskatu onartzen alde. Aurka. Eta abstentzioa. Hartutzat ematen da, gehien. Saskiaren da, galde regua, beste bat dago, nik gai bat dakat beste gabe, beste gabe informazio zela, kikoldi gari genututa, jakinean ez dago tartean batzordea ez da egin, baina igual azkena bota guet. Gaur, ez nik, baina kiroldi egin eukana zen,
Bueno, kirolmai aurkeztu zanean esan genuen, urriaren 2015 irikiko gendula. A ber, orduan, erabakiak zeuta daude, hartuta daude, anpelantek guztianak gauzatu dira, personalen inguruan ere erabakiak hartu dira, batzuk erabakiak batzuk egonkorra badira, beste batzuk, pixkat egoera araudiak eta egoera legalak utzitakoan arabera, egin antolaketa. Orduan ez da, esateko, bazkidetza kanpaina, bazkide egiteko aukera astelenean zabalduko dela, beste hor teknikoki baduza batzuk pendente egin uzkanako, baso gerrak, sarera kontrolak, beste bat gauzare bai, giltzakin, eta horra amaierak ere bat teknikoki arazo batzuk izan ditu, arazo batzuk egin txuenak ere konpondu dira, geho seinalitika ere martxan jarkoa, seinalitika egin gabezioan, eta hoieganak konpondu dira, mundikan faltari gauza batzuk, baina bazkide egiteko aukera 28an irikikoa, 28an eraikin berria, eraikina bera, instalazioa bera, oindik ez da irikiko, bazkide egiteko harrera gunea bakarrik egongo da zabalik, goizeko 9-etatik 5-etara, datorren astelenetik aurrean, eta gero, azaroaren 4an zabaldu dira. Azaroaren 4an instalazioak zabaldu egin dira, lehen esan dako, terminetan. Orduan, ordenantza fiskaletan, tarifikazioak edo tarifikazioa sartu da, gaur hori plenoak onartu du, baina, esan gain duen bezala, bazkideak orain eginagatik, kiroldegia erabiltzeko, instalazio berriak erabiltzeko ezinbesteko izango da, bazkide egitea, orain. Baina gero, kuota indarrean 2008an sartukoa. Orduan, esan dezagun, 2008 hauek, maila batean, froga P gisa izango diara, baina, 2008 hauetan ere eraikina erabiltzea izateko, bazkide egitea ezinbesteko baldintza da. Naiz, ordainduko den kuota, indarrean 2008ko urtarrilaren batean sartuko da. Hau da, orain ordainduko den kuota, 2008ko kuota izango. Hau da, mira, bitu berraz, gaizki bertan batzuk gelango dira, baina, orain bazkide egin gabe, naiz froga bea izan, eraikina edo instalazioa zingora erabili. Gaizki bertzen modu kontua dago. Ikusten du hokien hau dira, kudeaketa ikuspegi batetik, eta gero baita ere, badakigulako oraindik hor galdera ikur batzuk baduzkagula, eta pentsatzen dugu, hilabete hauetan, galdera ikur guzti horiek erantzuteko moan izango gara, pentsatu urtarrilean dira, erabat, horako usak dinamikaen beti sortzeitu arazoak, arazoian egin dituta, egitzeko moan izango gara, irikitango da, baina martxan jartzeko mogu. Zan pixkatu hori publiko ingo dugu, bihar astegurako hori publiko ingo dugu, herriko prentsan, lango horien, hitzan, eta gainontzeko gertoseko kronikara gerriko duganea, gure webgune eta sare sozialetan, orduan pixkatu. Koordinatzaile berria, zer konzentratu da zela, Ez iruditan mozten izango da. Hori egungo legalian, posible, hori pixkatu izan da, egia da, aurren bakizu hor kontratu errelego bat dagoela, egia da kontratu errelego hori eguneko 55-koa dela, baina hor genukan arazo bat, eta batez ere beste instituzioetatik esan ditzen gona eta ez ditzen gona. Eta esan, eguneko 50-ko eskaintza batean, nekez, lanpultzako inor, lanpultza publikoetako inor, nekez sartu litzei duketa. Eta hori, estatu egin gendun, eta gero, ohartu ginen, bestetik gaina egitzen zitzaigun, uneko 50-arrena, bakizue, bakitu instalazio ere martxan jartzia, eta gehi, estuan kirol kudeaketakin, azken urteetan izan ditugun, arazo ezberdinak, indiku beharra, eta barrak, egazio esentia. Ez egitu beharatzula, eta gero ikusi dugu, jungeanean lanpoltzetara, hori erabaki, segurako demanda hola.
orduan zestukan lanpoltza honetatik beste lanpoltza egitzula, lanpoltza bat jokatu zaigu, lanpoltza horretako ordenantzak ere ikusi dira, ikusi oso ordenantza kompletoa dira da, esate bateako bere garean zestuan lehiaketa publikoek atera ziren garaiko ezaugarrien konparatu ezkero, lanpoltza horretan kokatu egoteko gelditu beharreko azterketak eta oso sakonak zian, eta ohartu gehiago demanda hundila zegoela. Demanda hundila eta egun gehiago aukera gabe, esan nahi dut. Lanpoltza horretan ordena jarraituz ordezkapena egingo duen personak 3 udaletxetatik zeukan eskaintza. Sarrasate, zestua, Zumaiatik. Logotan beak erabaki behar izan du, zestua erabaki gu, erabaki hori izan da, eta gero jakina bideragarritasun publikoa begiratu den du, bidezkariarekin konsultegin, eta esan zitzaigun, hori, bai, gara zela, eta hori martzen zula, eta horretik egin dugu nagustu. Kejai azalpentsu bat, neko pixka azaltzeko, zergatik jauzun ez bilaketera joan gara. Inezio provisionala itxitzela eta bilaketera hori, batien torri zizuen, zerbait egatik itxide zuten, zer arrazoia? Arrazoia da, batez ere, bi kontu daude horrez. Bat da, liburutegi azpiko esan dezagun finanzio provisionala. Guk bagenekin hori guztiak, sortu gozula dago, eta egia bat sortu. Guk ala hori aurrekusi garen, iritu zitzaigu. Zeudela bi arrazoi ez, nagusina, eta zan. Ikusten genuen zegoela zestuan kirol, batez ere geneukan lankarrera zan zeuden arazo biloekin. Hor, era profesionalen batian, azpiegitura publiko bat irikite duki. Ikusten genuen kudeaketa ere, zaba oso nahasia, musako izan behar dugu, nahasi xamarra eta oron, da garaia bestia, iritze zitzaigun, bazat garaia. Batez ere, han genituen arazo dudan hartuta, gure energia guztiak han zentratzekoak eta benetan hori irik, guk denetik entzun dugu, eta egun teknikotik esan izan zaigu, eske hori, urteago bat horretik ez dezu irikiko galako gauzak, eta egia da, arazo desentiak egon dira, zentzu guztitakoa. Orduan, arazoia izan da, geneukan personal publiko guztia, han zentratu, eta benetan, ura irekitzea begira jarri gure indar guztia. Ze hori irikitziak, eta gero, hori irikitziak ere gauzak izan ditu, beste arazo bat egon dira, efizientzia aldetik eta gauzak itzian zehatzen, eta gero irikitalatze zen, eta nola hori ere ezintzan aten ditu, askotan hori langile publikorik bertan egon gabe uste zen, da guk uste dugu. Fondasun publikoak dauen eremu bat ezin dela kontrol publikorik gabe utzi. Orduan, arazoia da ikusita, eta baki hori hartu zen, iztea. Eta gero zan baita ere, uste baita ere beste argumento bada, guk lehentasuna horren argumento honi ematen genio, eta zan, aurreko administrazioak, horre ikusita, apirilean irikitzea eraikin berria, bazkidetza kuotak kongelatu zitula martxuan, kongelatu baino beto, 2019an kobratu zian kuotak zian martxor artekoak. Hau da, martxotik abendur arte, doren hilabete horietan, zestuak kirol zerbitzua doan eman da. Nire naiz sartuko hori baloratzen. Doan eman da. Orduan, markatu baino esken inolako bi argumentu ikusita, dituen zitzaigun, hori, itxe egin bertzela, naiz, momentu hori bat esan zerbitzua, eten da hori. Esan dizuten, arrazoi horretik, asmo nahi gaine jarri zen, arrazoitu zen, eta laginak egitea bururik dolerik berriak nahi inberduan zuen. Zalditxuk izbaten dugu. Hori da, sartzen eterano baten non balorazioak eta libriak. Baina,
Egia da, eraikin hartan gauza batzuk zeudela ikusi eztianak, beheko pistak, gauzak, oso gero da zeuden, oso gara prekarioan, txukundu on bat eman zailo, goiko kantxean ere arazo batzuk zeuden, danian, bai, Jare falta zituen detaile pile bat bukatzeko. Detaile pile bat. Eta, karo, geu azteginan dana jun, eta atian topiak urartzen hartu eta ipintzen. Beko kantxan azkeneko pinturak brotxekin margotzen, o ez dela behin izaten zela, ez da irikiko daten arte. Eta hor du. O zentratzen txeguan hori getiuta eta apustu ikideu irikitzea, o bestela guk berko deu brotxekin eta atetopiak, seinalitik aperatzea, bukaerako lan hori egitea, eta hori ingabe zintzan iriki. Ikuste genuen, oarri oso, eta oso. Ez itiatik venga, zue pasau barea, eta ja bukau ordana, haber, irikitze dugu ja. Zerak espliko dut izan, txinik diko. O guk gite dugu, o bezala behar jartzen jo, han hori egitea. Eta bigarrena, bai, gauzotako hori nikoan, bigarren puntu gauzotako askan, hori egia da, bazeuden zerbitzu batzuk, zerbitzu batzuk, eraikin hori itxita onagatik ere, zertan tenda geditu behar etzianak, eta zuzen ere, aurroko urtean, eraikin hori txitazioan, obra bete-betean zeolako, automatikoki, legealdia hau da, kursu amaitu, kursu ikastu ez laburtzen duguna, kursu amaitzen dira gainean, beste ezten dira gainean automatikoki, eta ere jartzen zen, nagusik egia, mantentzen ginazilaz, eta gero, bat ez dira enpresa batek, enpresa horren esan behar da, lehiak eta publikoa datea zen bere gara iraungitan da, BTX Sport enpresa zain naiz, enpresa horrek bat dut, kilo zerbitzuak, bat ez ere, batzuk emateko ez zon azte ditu ere, beste batzuk emateko da. Guk, igual ingenitatetu behar zuen, automatikoak entzatzen genuen, nahiz, legaldi aldaketa izan, aurreko urtekoak, berdin beren, martxan jarriko zirela. Nagusiekin mantentzen ginazia da. Zordoan, hori ez nahi bat eman zuen, hor, kirol zuzendaritzan hartutako erabakia da ondori izan da, hori guk ez dugu erabaki, guk hemen politikoak hartu guen erabaki horrela izan da, ligurtegi azpigitura istia, hori bai, bestia ez. Osotako batetia ez? Ez, zer gaina hor dago beste asunto bat. Nola da posible egin izaten zute eskuartze zuzena izan behar du dalak eta hori behar du enteratzen? Ez da behar du enteratu. Kontua zein da, ez da behar du enteratu. Kontua da, hausotako eredu baina ezberdina da. Zerati da ezberdina hausotako eredua, zestuko kirol zerbitzua, zuzenean, orain urte, naiz, torrizun regitzen dut, zuzenean udalak kudeatzen du. Hau da, udalak zeukan lehiaketa publiko bat atera eta bere garaian, sartuko lehiaketa publikoaren egola beraz, gora batzu garaian, hori beste tipo batek egin dagoa. Zan nahi, gora bera batzuk zeuden, eta han ja esleipen bat egon zan, eta esleitu zitzaion enpresa izan zerbitzu hori ematen. Zestuan, esan behar da, lehiaketa hori iraugitan da. Aldiz, hauzotako eredua ezberdina da, hauzotan zer egiten da, hauzotan egiten dena udalak hauzo elkartei aurrekontuetatik ematen dien diru laguntza hortan kokatzen da hauzotako kirol zerbitzua. Orduan, hauzotan, esan dezagun, kirol zerbitzu hori kontratatzeko eskumena hauzo elkartearena da eta ez udalenarena. Hori da arrazoia, hauzoetan ez dena, ez dela lehiaketa publikori egoten. Orduan, eskumena, hauzo elkartearena zan, automatikoki uso elkarteei dagokienago kontratu hori egitea, dala enpresakin, dala egirale individualekin. Gertatu dena da, gero, enpresa batek ematen zuen, egila da, zestuko kirol zerbitzua ematen zuen enpresa, eta usotoko ematen zuen enpresa berdina gala. Eta orduan, hor nik uste nahaztu dela bi gauza. Bat izan da, zestukua obrarekin, azpiegitura martxan eskatzearekin, baldintzatua zegoen dezela, igual enpresa horrek esan dula, hain naiz,
enpresa horrek esan dola, pues igual ez zait interesatzen pauso hortara bakarrik jutia, volumen ondien afaldazaterako. Eta, bueno, gero aipatu behar dugu, bueno, pues agian, ez dakit, igual deuk ere, egia da gauza horiek, konfiantzia eremu batean, arro teknikoi uste zaizkibra, baina ez ginean ohartu, eta eremuren batetik hori, gelditu dut. Hori izan da, arrazoia. Ja, gero, zuzenian egon geha, gaitasuna dakau kudeatzeko... Bai, gaitasuna, bakarrikan hor gertatu da, ez dakit, egon da, alako ustea bat, ulertze bat, eta, kirol zuzendaritzatik esan zen enpresari, ez baina euskia, eta, gero bat, enpresake, guk hori sumatu du enpresateak, estuko, martxan jarri arte, nola, etzeukan, volumen, esan ezago ninegu interpretatzen igual etzizagoela, hausotako volumena txikioa nola da, ordu goiatik bakarrik igual etzizagoela, interesatzen, ez, eta orduan baren ditu da, martxan jarri dira. Eta gero, bestia da, eta lehen ez dut aipatu dugu, momentu honetan, lehenko lehiaketa publikoa nola iraungita zegoen. Hemendik aurrera ere, guk urtea amaitu arte, eraikin garian jarriko den kirol zerbitzua virtuala izango. Virtuala ez da presentzia da izango. Hemen esan nahi dena da, sistema bat dago, eta gero, valorazioa librea dira. Ni naiz, sistema bat dago, leku batzutan oso baitzen ematen nahi dena, eta gure garaian nola erabak izan, eta pantalla batzu daude, eta ikastaroak emango dira, eta egitarau bat egingo da, eta ikastaroak emango dira, pantalla berriz. Hori izango da, virtualak emango da. Hori, bazkide dianak doan eukiko du zerbitzu hori. Beste dugu batzun hori korratu egiten da. Gero iritziak, zera dira, nire ez persona bat, gimnasio bat jenen izena, sekurik. Ikusi bet, ikastarua, eta, euskeraz, berroita aukera gode, eta, nahi guztau zarte, baina esan dizu, nire ez gimnasio bat jenen bilit, ez gimnasio bat jenen, nire zau zait. Aldiz, presentzia da, begirade batekin, eman beharrekoak hori kobratu ingo dira. Baina nola, agortua da, lehen, lehiaketa iraminta da, lehiaketa bat atean gara. Lehiaketa bat atean gara. Eta iraminta dengo atxente iramizan da. Lehiaketa bat atean gara, eta gero ikusi behar du, benetan bat dago masa kritikorik lehiaketa hori ateatzea justifikatuko durik. Arazo, kontua, piskala daukagun galdera ikurra da, egia da, adibidez Deban. Deban, kirol zerbitzu guztia virtuala da. Debarrak olo haritu gira, eta nahiko guztua da. Beste motua da, igual, egon daitekela jende kopuru bat esaten duena, nahi pixka eta horien nahi dut, pantalla bati behila eta pantalla batian persona bat zea baino, persona fisikoa da horien etitzia. Hori igual, eskaini beharko dugu, lehen eskaintzezan bezala, hori, bazkideek ere, jota bat horien dugarko dute. Baina esan dago ez dela, hori lehen kadupatuta iraungita zengo lehiaketa, eta beste lehiaketa bat ateagarko dago. Hori pixko bat, kirol mailan ere, adieraz izan, lehiaketa bat. Lehiaketa irekia izango, lehiaketa bat aurkeztu bali izango dira, enpresak, begira titulu justen, persona partikularrak, ez tegit, gainuntzeko elkartean. Hori, esan da ez dela, ez dugu urte gehia hasier, martxan jarren godu, baina ez dugu gintzat ejekutatu. Eta hori izan da. Eta gero bestia ere, mantentze gimnasia egin. Mantentze gimnasia, eta batez ere, eta jakinekoa da, gizartearen bilakaera, sartzeko bilakaera batean gaude, eta ezinbestekoa da, gizarte ikuspegi batetik, adina sartzeganean, bizitzarik eta aktiboena izatea ez. Eta horrela egia, bestak autokritik egiten dugu zeikan. Maila batean, etxeon zertan mantentze gimnasia batez ere, adinekoen mantentze gimnasia zertan gelditu. Justo mantentze gimnasia, ni zentro txikia ditzeko, itxago baina atzatatu erabiltzen duen eraikin bat ezan, eta etxeon zertan gelditu. Baina, ez dakigu zer arrazoi batean, non batetik gelditzeko agindu badako, gelditu egintzen. Pero jakin orduko, azte honetan egin da, baina, adinoko egin gulatu bidera bat, eta datorren astetiko gara, eta martxan jartzea dikoa. Baina egia da, etzea, zertan hori, automatiko egin pentsatzen egin duelako, urtia hasi orduko martxan jarriko zela, ez da jarri.
Hitz egin da, desaktibatu da, personalarekin desaguste batzuk izan ditugu, guruzkieta batzuk tarteko, dena antolatu da, eta atorren astetik aurrean, eta hori martxan jarriko da. Eta gero, gauza dana esan da, maituko esaten, zestoan eskaintzen zen, kirol zerbitzu guztitea. Piskat ikusten hasita, eta esan behar dugu. Zestoan genituen tarifak zian, larduko amarkakoak, normala batean, ditu zaigu, piskat, badada garaia, zerbitzuari, dagokian kuota jartzeko, usteet jarrian kuotak ere, merkiak dikala. Gertatzen da, jendea horitzen bat ima, ez da izan bat duten kuota batzuk ordaintzea, nahiz kuota oso merkiak izan. Gero bat batean kuota horiek, pum, bihotziak psikologikoik sortzeu. Orduan, labur bilduz, adibidez, lehen mantentze gimnasia emateko baldintza zan bazkide izatea. Bazkideetzan, 35 eurokoa zan. Oain, filosofia berdina aplikatuta, €1 da, batez ere jubilatu pensionista gazte eta zangabetuena. Bapatean, mantentze gimnasia egitea bakarrik, €1 iguala. Egia da, hori, gaztatu egin da, eta psikologikoki horrek suposatzen duen iguera, jende bat dago, soilik mantentzen gimnasia hartu nahi duena, ez dunak kiroldegiko eraikin berria erabili nahi, orduan hori berezi egin da. Orduan nahi gana da, mantentzen gimnasia soilik hartu nahi duen adinekuak, 50 euroko kuota ordainduko du, urte osoan, uste oso merkea da, 35 euro ordaintzen egon, guain artetan golpea 35-etik €1 igotzia, etortzen dugu. Ez da ligezko. Naiz, ondoko herrilekin konparatu ezkeo, zestuan dazkagun prezioak, eta nik uste, kontxo, hau ez da ONG bat, hau instituzio publikoa da, hau mantendu da, hau finantzatu da, esan behar dugu urteetan, zestuari bere kirol zerbitzuetatik, ez dugu gara izan ditun sarerak oso ez dira onartzekoa, gauzak merke eukitzia oso ondo gau, gauza finantzatu indarria, eta gero baita ere beste oso bat, garbi jarri, eta ere guztetan garbi izan dugu. Kirol zerbitzu publikoak erabiltzeko arrazoia ez da ekonomiko izan, eta zestoako herriko adin ezberdinetako personek ez gaitasun ekonomikoa daukatelako ez badukate ordaintzeko almenik, hori jakinek, hori zakutzatik, ez dela personek egoera ekonomikoa hurrian egotiekin deikua kalte badukate, eta guri, dekarrik. Baina, alare uste dugu, momentu zola jarri dugu sistema fiskal bat kirolari dagoen, baina uste dugu hori urtero errepasatzen berdala, eta nire iritzia da, nire ez zara horreatuko, barakikelako ez dela bate populista, preso egitzen, nire uste, zestuan bezala, hundik ere jarri ituguna jarri eta gero egila da, ondoko bi herrietan piztina gazkau, kirol azpiegitura oso onbide gazkau, zestuan kirol azpiegitura eta ekipamentua ere alde mailakoa dira, baina gara ondoko herriekin konpetitzeko, maila batean presio egitu behar da. Baina hondik ikusten margina badagoela horiek irotzen gutu. Eta ikusiko dugu, 2008an zesarrera dauden, guk estimazio ekonomiko batzuk egin ditugu, eta lehen urteetan egonan sarrera, pentsatzen dugu, helburua bentsatan boskoiztia da. Gila da, lehen eskaintzen zen zerbitzua eta bintzen euskan azpiegitura betik, goita euskon azpiegituretara da, baina hori gara mendetik goita baina esaia, bapatien hori mara. Eta gero hori inkomunita galdera batzuk badauzkagu, dinamika behar, martxan jartzea behar, eragotzuko ditugu. Zergatik gizarte harremanak eta parekidetzako batzordei ekainetik nazi eta sozioekonomia eta herritarren parte-hartzea justu horixe aztertzen bat jartzeko gogoa dela, baina ez da batzorde egiten. Ze arrazoiak esan dira? Arrazoia da, Amerikan legealdi hasieran gaudela, gugera egon dela tartian. Gizarte zerbitzu dagokionez, badakizue, gizarte zerbitzuetan, ia personalik egon behar, plaza bat tarteko eta lehiaketa publiko bat tarteko personal bat egon da lehiaketa publiko ezberdinetan inplikatua. Gero hor, gertatu zen,
ez dakit hau batzordaren batean komentatu dugu, komentatu zen. Beste herri batekin gure iritziz, alegia zestuan plaza aterazun personal, beste herri batean plaza aterazun, gizarte laguntzailea ari naiz, eta han jartata bat zeukan, eta tartarako beste herri bat joan zen. Guk ez egin retenitu, retenitzeko aukera, baina ikusitzaigun, beste udalari zaurtean lehiatu zuanagatik, algutasun horiek iberren dula. Aldiz, bigarren egituko gore gizarte laguntzailea zegoen beste herri batean, Oñatik, eta Oñatik personal erretenitu egintzun, gure ustez, udalen artean, elkarren ikustea lehiatasuna sortu egula, eta jakontima bakigu, persona batek eta publiko beste herri batean akia dula, area dikuala. Ez, orduan bakizue, udalitz eta laginen estaturen arabera, zu jamagosten molinago komunikatu behar dizula, patronalak asuntan administrazioari beste herri erasoak zela, baina hor, oindikan sinagura batzuk tarteko zeuden, eta kontua da, tarte batean eginen, gizarte laguntzailerik gabe, eta hogartu ginen, gizarte harremanetako batzuk bildu gartzela, esan dudulako hilabetero bildu gara, gizarte teknikaritik gabe erabaki gendu, bestetik baitere gaitegia betzan haintzea, eta hori izan da pixkat udara, eta gero personal falta, teknikari falta. Eta gero esango eta izan da, eta itortu behar dut, gizarte harremanetarako departamentua, personalez oso justu gaukagula, eta beste erabiltatu beharko dugula, hori reforzatzeko, hori egituko dut. Baina, gehien bat arrazio izan da, eta sozioekonomiakoa ere, hor, gero izan da, esan behar da, horreko legaldian batzordeak ez zenbat bider biltzezian kontuan hartu ezkero, kontu eskatzen da, ez, asuntua garikoitz, lehen bat azten denean eta ekipo horrela sartzen denean, horrela esan nahi du, gero dugu udara bat. Sozioekonomia, da batzorde bat, hor dauzkau gauza aktibera bat, pixka bat, geoako, teknikai bat geoako, irauki eberitzen geosko, eragin batzuk hartu beharrekoak. Kantezela, kanpo horkularitzarekin dituen kontratuen arabera. Hor bantu nagoen, egia da. Hor, aldezagonetik, kasu honetan, ongea da, eta bilera batzuk egin ditugu, nahiz batzordea bera ez deitu, eragin batzuk hartu gara gaulako. Bestetik esan behar dut, aurreko eta sozioekonomia batzordea ez deitzea adostu zala oposizioarekin, edo oposizioetik batzordeotan dagoen ordezkariarekin, berak intzegin zalako da esan zalako. Momentu honetan igual, gauza batzuk osatu gabe daude, eta urrun goiletik hasiko gara, funtzionatzen, esan dut hilabete batzeapena, besti gabe. Ez da atzeapena, esate izuetena, aurreko legealdian, batzorde batzuk urtean behin dituzian. Horretik, eta ostu zen, teknikariarekin ere hau itzegin zen, edo esan zuten bait igual, hobi. Eta nik uste, guri dagokigula ere, edukilaren arabera malgutasun edukitzia, batzordeak deitzeko. Hileko, nik uste, batzorde danak biltzeko adinako edukilea badaukala herri honek, baina jakina, ikusten bali badeu, hilabete honetan, arrazoi ezberdinegatik, igual ez dago edukilik eta ez du merezi, batzordea deitzea, malgutasun horrekin jolatu behar dugu. Ezken bat honen bestia perikan bilduko. Hilabete bada, ez da beste bilduko tartia. Nik urreatzen ere, urrian kode, egeo gabona gatoz, abendua, instituzioetan bakizuen, egin guzti horiek, pixka, dinamika ere kongelatu egiten duela, udagarriak, gabonak, guzti horren arabera funtzionatu behar dugula, nereko jaiak, beste kontua da, ez da izan bat hilabete batzorde bildu gabe, hori gertatuko, plenoak bai. Ez da egiten, ari dut, erretutu guztiaren zaitu duzen, oinarriak egin dago kritika enikan. Galderiz, tira. Azalde. Sakona, izan da, orduan borro estatu hori. Eta geho, kasu batzutan, geho nik ulertzete, egon adibidez, asteartekoa, eta borkarren dugin basik mandarien dala, geho bako makarren dugin arazo horiek zeuden. Eguna jartzeko orduan, kada nik ulertzen dut, persona batek daukan bere lan jarduera asko bat intzatzen dura, kasuan, batzukea, egia da, dedikazio horik ez dago hemen post askotan, gaur jardun personalak egunan ez atiak dugu egintzen ditu, eta horrek askotan baldintzatu egin du. Gu ikusten dugun apustu izan da,
egonkortzia eta batzorde lanak hilero biltzeaz gain, batzorde horien bilerak ere zehaztuta gelditzea. Horrek, gure iritziz, gauza asko sendotzen ditulako. Batzordeak suelto guztia arriskutsua da. Horretik horrek daukena da. Eta gero iritzez atkaina, tanok ere, aldez aurretik baldin badakigu noiz bilduko da, nik ulertzen persona batek bere lan jarduera espaldin baduka egonkorra, arrazoi ezberdinagatik, espaldin badaki, egun hortan, arratzaldez lanik izango da, goiziz izango da, horrek guri esortzi izkidu, ikusi ez duen bezala, aliketa esfortzio egiten egia, batzorde betan, posizioaren presentzia bermatzeko, ez? Batzutan, gertatuan bezala, posizioak presentzia ezin bermatatzea, eta gure kasuan batzunak gertatzea du, gure horrezkaria etorri ezin izana, beste gauza bat ezberdina. Peno batean, hitz egin genuen, gure karetako garbiketari buruz, bai? Eta ni, ulertu duena ni, oker banaz, zuzen mesedez, ulertu duena da, herrigunea, hau da, zentrua, egunero garbitzen dira. Eta periferian edo daudean lekua, astean, bitan edoetan zonaren arera. Hori zuzena da, bai? Edo ez. Bai, matematika, esan daiteke zuzena da. Aldagai batzuk duten. Edo hiru edo gutxinez bat. Bai, argudia berez, zuzena da, sin fisuras, nire gustokoa, baina hori da, teoriaz, eta oso ezberdina da. Era bat ezberdina. Urriaren 12an, larun bata, jaiaguna da, baina ben historia hau, egun horretan, azterta, bai. Igunera kunditzen, amaren etxera. Etortzean, da, txaldean, zeietan ingur edo, nire etxe ondoan, aparkatu nu, eta hor zegoen, zabor bat. Gaur da, urriaren 24 gaua. Zenbat egun pasa dira, eta hon zegoena jarraitzen du leku berberean. Hori azaltzeko jokera daude. Lehena, bai orden municipal de limpiar mi calle. Jokera bat da. Bai. Tarte hau, egunero, tarte hau, artean bitan, tarte hori, aukera bat da. Hori, mara bada, bizarra jauzunean, ala bada, nahi du idazkia, nire hausoko txan, orkesteko. A mí no me pidáis explicaciones, udalaren agiri bat da, eta hori, udaren txekoekin, itzegin eta bestera. Hori ez bada, zeriketatzen da, bati horiaz, astean bitan garbitzen da, eta pasa dira, bi aste garbitu gabe. Nola esareke, gure langileek bere gana ez dut egin. Eta hori zute, oso garria da. Una cosa es que no hagamos trabajo de su trabajo, baina nork kudeatzen dugu. Nork kontxer. Jakin behar du, gure langileak ze egiten duten, eta ze ez dut egiten. Eta dices, es que he empezado a limpiar la zona esta. Voy del punto 1 al 5. Y he terminado en el 3, se me ha acabado el tiempo y acabo la jornada ahora. Y el día siguiente vuelvo a empezar a trabajar y vuelvo a empezar a ir por el punto 1. Tengo que ir hasta el punto 5, pero el tiempo viene para limpiar hasta el 3. Y llega el siguiente día y vuelvo a empezar a limpiar el 1. Se me acaba el 5 y termina el 3. Pues igual empiezo en el punto 1 y llego al 3 y no he terminado. Pues el próximo día, el que está haciendo la gestión esa, me lo dices, lo apunto, el próximo día empiezas por el punto 5, no te da tiempo y terminas en el 3. Y un día limpio del 1 al 3 y otro día limpio del 5 al 3. Y me queda todo limpio, no 2 veces a la semana, pero sí una vez a la semana. ¿Me explico? Es de aquí, no le quiten. Ayer ya es de aquí. Si hostia, que quiten a Liganer, es de aquí. Hori da, garbiketa. Beste gauza hori, baina coño, gestiona tú, cago de la puta. Badek nola gestionako geden asko sobeto? Bai, ez dakit, baina jakin behar du, egiten ari bai, eta ze ez garen egiten. Badekik nola
Adibidez, erantzun emanik egiten asko zobiego. Pero tenemos que tener comunicación entre nosotros para saber qué hacemos y qué no hacemos. Comunicación, pues, dice nuestro trabajo, me haces un parte, 3 líneas, he estado aquí, aquí, aquí y no he estado aquí. Y no me diga, espera, es que escribir 3 líneas me cuesta 3 horas. Me da una por el culo, tío. Javi, errespetu guztiekin, nik uste hau osoko bilkura dela. Egun horietan beste batzorde batzuk osatu dira, beste ingurumen batzordeko kidezea. Ia egitu da ingurumen batzordean gai egoitzen batea. Ez dakit, nik langilekiko kritikak, baldin badiaten lortu bat jakinea, oso ondo, baina uste askoz bidera gara jagoa dela, dagokion batzordea, kasuntan irigintzan edo kasuntan, eta ere, ingurumenari dagokion puntu bat ere izan daiteke, batzordeetan, operatibitateagatik, han tratatzen da, eta osoko bilkura da, eta bai oso mingo, egutan, gauza bai iruditzen zaite, eta gero eskaldera bat besti gabe, ez dakit ezataun gai hau gehiago da, dagokion batzordekoa, osoko bilkurakoa baino. Ez, ila da, daukagula gero arazo bat ondakinekin, hende bat, oso ditu dalako, arzu ezberdinetatik, ez dakit, tan ondakina edo ez garritzegatik, besti gabe kaldera bat itekitu zeba daukat nik beste kontu bat, ondakinei dagokiena da, edo zer da? Edo ez gara egitea da, A ver, por ejemplo, si quedan 2 cáscaras de pipas, no me pongo tan exquisito. Yo al limpiar y no sé qué, si quedan 2 cáscaras de pipas no se puede limpiar todo. Pero eso, cuando ustedes son aquí ya pasado a barrer, lo tiene que ver con trozos de azulejo. Un tío está barriendo unos trozos de azulejo los quitas. El año pasado, una lata de fresco severa estuvo en la tela más de 2 meses. Es ya, y generalmente, Javi, markatu, euskeraz ondo egiten duzu, eskatu errespetu guztien esate dizu, edalba duzu. Bai, baina, agian, euskeraz ondo egiten duzu. Baina, begirunez edo egintzakunez, digo, bueno, nik hartuko dut, eta listo, bai? Que me cuesta? Egingo dut, eta listo. Baina, utxiko dut, a ver, no ez hartzen, hone gongo da. Eta ya estoy pasando. Pasan aztean, 2 hilabete. Eta zergatik hori zen, freskadari baten, data bat, justuta, de Severa, como para no reconocer el Severa que no toman ellos. Bueno, horrekatik banekien, zaborra bera zera. Orduan, 2 hilabete pasagabe. Aurten, 2 aste. Eta, honak arredu, ez hau, orduan, esaten ez badu, txaldike, iruazte, lagoazte, ez da, izan bat azte, berdin da, garbiketa eta nire kezka da, hemen, 11 lagun gaude, bai, gehi teknikoa, gehi langilea, eta denon errua da, ez zurea, denon errua da, ni barne, hau, aurrera beharko dugula. Hemos venido aquí para ver nuestras cosas, no para calentar un asiento, ¿vale? Bueno, a ver, Dena dela, Javi, zerbait egin behar dago edo, dame un parte de lo que has hecho, de aquí. Bezala, ingurumen taldean gaude, batzordean gaude, eta badakizu errekan garbitasuna eta lantzen ari garela, eta horrengo pausa izango dela kaldeana, eta nik uste ongi esan duen bezala, hori batzordean lantzeko gai bat hobe dela, teknikaria ere bertan izaten den, orain, ikusia da. Nere ustez ere. Ezkinekin hau, eta gure dana da gainea. Funtzionamendua, ez da, irigintza eta personala. Batzorde hori astero biltzen da eta operatibitatea arrazoi egindatik. Bukatzen dutzuko jasun, nik utzi bukatzen da utzi zuke bukatzen mesedez. Operatibitatea arrazoi egindatik eta eraginkortasunagatik askoz logikoa da, eta nik uste dut oso egitzen inderdea. Irigintza gila astero biltzen da, eta irigintza eta personalaren batzordea. Eta irigintza eta personalaren batzordea langileen enkargatua ditu dezake, igual, operatibitateagatik eta eraginkortasunagatik logikoa da, kexa hauek batzordetik bideratzen. Nik uste, horreitik, beste, gutxinez dele, irigintza eta personala edo ingurumena ere. Esan eta irigintza astero biltzen delako, ja.
Eta plenoak hirian behin izateik lako, ez dago zertan plenoaren zailo. Eta, zuzen batzordian, desektatzen da Egin behar du, yo no sé muy espera. Paso de egin behar du, ez, egin du, ja, orientación bezala, azarren gauan iriko du. Vale, perfecto, egin behar du, ez, egin du, nola edo noiz. Bai, baina erabaki hartzeko kontrol mekanismoak ez da proposatzen, eta kontrol mekanismo bat jartzeko aztertu egin beharko da dagokion orduan. Haiza kontrol mekanismo bat zehatzen, eta ni neu momentuaren naiz gai esateko hori egin gari da edo ez. Orduan, hirigintza eta personala batzordian ikuste dela leku egokila, kontrol mekanismo horiek baldin eta jarri behar baldin baia, aztertu da. Badago protokola, badago mekanismoa, badago garbitan egiteko, badago eta nola esaten da, demostra egin du, ez dela betetzen. Bai. Podrían morir, ni barne, yo ya lo estoy moviendo, ya estoy haciendo el otro punto, no me dejáis más. Vale, y encima no me dejáis, ni es que no sé qué, que Javi, hori ez dizut. Hori ez dizut narratzen. Berriz esango dizut. Logiko eta ere ikorra osatik. Beste departamentutako teknikaririk hemen ez da hau osoko bilkura da. Instituzio guztietan osoko bilkuratan hitz egiten da hitz egiten. Nik ondo da, erregutan hau komentatzea, baina logikoa da. Apuntatuko dugu, baina izandakoa. Javi, utzi da zu bukatzen, mesedez. Nik utzi zu gero bukatzen. Beste da, eske, elkarren zute ez pagea dialogo de sordos. Horratik izate dizu. Kasu honetan, udaletxe honek baditu, zabaliabide batzuk, ardura batzuk, teknikari batzuk, personalaren ardura daukatenak, eta horretik zatizu. Gauza hori, eregitziz, usunagoa da, asteroko dinamikaren barruan biltzen dian batzordetan tratatzea eta handik irten bidea bilatzea. Operatibitateagatik guk hau jasoko. Jakinean jasoko dugu. Eta ondo egituz egutan hau jartzia, baina bitzezat hau konponduko dugula eta okion batzordetik. Zuzenagoa da. Baina nik ez dut hitzak entzun nahi. Ni nahi dudana, hechos, actividad, acción, ekintza, soluciones. Hitzak. Esto es los grupos de hitzak, con perdón. Javi, legealdia lau urteko zeozeatik izaten dira, Horrela antolauta dago. Bai. Zuremo beste batzorde ere, arazo berdina edo horrekin ez dut esan nahi, baina legealdia lau urterako pentsatu daude zerbait dela. Komisión, bilera, hitza, eta leno, beti bezala. Betu, kasuistika hau bezala, ikin bauan, argazkilatzea duen momentuan, nahi agiletu pasapapasap, jake eza hon irigintza da bat, hori, zeitu nahi, errekutako zari. Alegia, atzo bertan ariatzen nahi argazki bat, adar bat, txintxinik adar handila karrol batena, zubi musuntziona, eroi daikezena bai kotxe batea, o pertsona bat kondiz bali mazan adar bat. Uren gogoizia ja brigada funda, eta kendu du. Zate, operatibidea detikak. Batzorgien ari ondik askartu lehikela, olako detali etxatan, lehitu hau zematen moan, tak basan bat bihatzeiak, eta... Bai, eta bueno. Pero no puede ser, no tengo ningún plan por dentro. Si vengo aquí de colega con una sonrisa y jajaja, pues tengo que poner un poco, ¿me entiendes, no? Bueno, entendí, ya. Bueno, yo te entiendo a ti, no sé si me entiendes a mí. Vale. Mañana, a hacer la piscada, vamos a poner un cargo, es que usted va, y jajaja, para aquí vosotros, bueno, ya hemos estado muy enfadados. Ya veremos si me enfado, si lo paro o no. Pienso que sí, que sin enfadarme, supuestamente también habría conseguido algo. Vale, pues soy así de cabeza y no lo puedo enfadar. Ya veremos qué es lo que pasa. Sin más. ¿Se os entendió? Sí. Sí. Yo creo que lo que Guk hau, aurreneko zean esan dagoa, komunikatu dugu, baina, zu ere, udal ordezkaria zea, eta zuk ere dagokizun batzordean hau egin zenezake. Osa bada, instituzioen antolaketan, udal taldea gobernu eta oposizioa izatea, baina oposizioa batzordetan zerbait egoten da. Hau, zuk ere egin zenezake. Naiz igual ejekuzioa, gure arduan. Horatik izan dizut, laguntzeko eta... Hau gu jasoko dugu eta dagokion erenguran gu dugu. Tratatuko dugu, hain zuzen ere, egosoko bilkuran, baina osan ditut, txikatu da. Erainkortasunagatik ez dagoela zertan, plenoaren zaila egon. Oin, bio plenoan, barra gu ezela, gaixa bezala, impresioak hau, librea,
listo, nire aldetik, besterik. Bueno, besteik, bada? Bueno, bukatu zaten bat dugu eman, datu zenua, eta, bueno, saludan datorren deialdia, Euskal Ameian izango da, ez, urmo bime hilabetero, saluaren azken ostegunean, berez, gero honetan, esan genuen bezala, azken osteguna gotan ikasan, eta, saluan berriro, azkareko. Taxa, denboraz oso justu genpitzen da. Hau gauzigun, aldo animaren lehenko, Bestela moletik